Valientes, libres, diversas, somos manada feminista hacia la huelga. Valientes, libres, diversas, somos manada feminista y esta es nuestra huelga. Kalean, borrokara kupez, kalean, beti jotake, kalean, milaka emakume, libre eta azke izan arte. Martxoaren 8an Bizkaiko mugimendu feministatik kaletara irten eta nazioarteko emakumeen grebarekin bat egitera dei egiten dugu. Iaz, 70 herrialde baino gehiagotan, mugimendu feministak nazioarteko emakumeon grebarako deialdia zabaldu zuten. Emakumeon kontra indarkeria eta desberdintasun molde ugari eragiten dituen munduan bizi garela salatzeko. Aurtengo martxoaren 8an deialdi hauek gehiago hedatzea da helburua. Euskal Herrian mugimendu feministak emakumeok planto aldarriarekin bat egitera deitu du. Menderatu eta zapaltzen gaituen sistema kapitalista, arrazista eta heteropatriarkala salatzeko. Hori dela eta, Bizkaian ere greba feministarako deialdiarekin bat egingo dugu. Egiturazko desberdintasunaz zipristindutako testuinguru horretan, hainbat indarkeria moldek sexista, arrazista eta klasista zeharkatzen gaituzte eta erreproduzitzen dira. Indarkeria matxista gure eguneroko bizitzan dago. Hilketa, sexu eraso edo jasarpenak. Ez dago hauetarikoren bat hedabideetan azaltzen ez den egunik. Bitartean, hedabide hauek gure arreta desbideratzen dute. Mugarik ez duen kontsumoa sustatuz eta emakumezkoen irudiak erabiliz. Sexu objeto gisa eta estereotipo sexistak barreiatzen. Horrenbestez, emakumeek, lesbianek, transek eta migranteek gure aniztasunean planto egingo dugu. Eta martxoaren 8an greba feministarako deialdiarekin bat egingo dugu. Gure aldarrikapenak lan munduaz haratago doaz. Lanaren kontzeptua birplanteatu nahi dugu. Eta horretarako zaintza betebeharrei eta kontsumoari lotutako lanuztearen aldeko apostua egingo dugu. Egungo eredu neoliberal, predatzaile, arrazista eta koloniala auzian jartzeko. Bizi dugun lan eta gizarte gatazka konpontzeko esparru reproduktibora begiratu behar diogu nahita ez. Horregaitik deitzen dugu greba feministara, lan, ikasketa, zaintza eta kontsumo grebara. Enpleguaren eremuan emakumeak grebara eta lanuztetara batzera dei egiten dugu. Bai, 24 orduko greba eginez, edo 4 orduko lanuztea eginez, 11etatik 3etara eta 6etatik 10etara. Era berean, ez konsumitzeko deia ere egiten dugu, bereziki, enpresa eta merkataritza gune handietan. Batez ere, irabazi ikaragarriak lortzen bai dituzte emakume askoren lan esplotazioari esker, baita baliabideen ustiaketa basateari esker. Kapitalismoaren agindu kontsumisten kontra altzatzera dei egiten dugu. Kaletara irten eta Bizkaiko emakumeak lurralde osoan zehar antolatutako ekintza eta mobilizazioetan parte hartzera deitzen ditugu. Hemen daude Bilbon hiriburuko egitaraua eta Bizkaiko hainbat herrietako egitarauak. Behintzat 18 herrietan ekintzak egongo dira.